Egunon, Goitzek esan duen bezala, bihar hasiko da hemen inguruan ditugun lau euskal herritar hauen kontrako epaiketa Madrileko Auzitegi Nazionalean. Lau gazte hauek, gogoratu dezagun, 2008ko abenduan atxilotu zituzten eta 5 egunetan zehar inkomunikaturik egon ziren Guardia Zibilaren eskuetan. Gazte hauei, epaileak Garzonen protokolo delakoa aplikatu zien. Eta gogoratu dezagun, protokolo honek jasotzen dituen 3 puntuak. Batetik, familia momentu oro informatua izatea, atxilotuak nola dauden eta ze egoeretan dauden eta nola aurkitzen diren. Bigarrenik, konfidantzazko medikuarengatik bisitatua izatea, atxilotuak, eta inkomunikazioaldi osoa bideokamera grabatua izatea. Inkomunikazioa altxatu zietenean, 5 egunen ostean, orduan jakin genuen, lau euskal herritar hauen kontra, torturak, lau euskal herritar hauek torturak jasan zituztela Guardia Zibilaren eskuetan. Hauek kolpeak, poltsa, flexioak egitera behartu, bilusteak, jasarpen sexualak, mehatxuak, irainak, atsedeneza, lo falta, oihuak pairatu zituzten. Inkomunikaturik eman zituzten egunetan, lau gazte hauek infernua ezagutu zuten. Eta dena, helburu jakin batekin, beraien autoinkulpazioak lortzea. Inkomunikazioak tortura ahalbidetzen du. Atxilotuek 5 egunetan zehar mota guztietako torturak jasaten dituzte. Gorpu polizialen esku inkomunikazioak sortzen duen impunitate osoko espazio horretan. Eta bertan gertatzen denaren lekuko bakarrak medikuak dira. Kasu honetan, lehen esan bezala, epaileak Garzonen protokolo delakoa aplikatu zuen eta beste behin ere ikusi dugu honek ez duela tortura ekiditzen. Bihar epaituak izango diren lau gazte hauek jasaten ari ziren tratua bai mediku forenseari, bai konfiantzazko medikuaren aurrean salatu egin zuten, eta ondoren epailearen aurrean ere. Gaur egun, irekita jarraitze dute laurek inkomunikazio garaiaren ostean jarritako tortura salaketak Irungo eta Bilboko epaitegietan. Eta prozedura hauen baitan, dauden mediku txostenetan, ongi jasotzen dira lau euskaldun hauek jasandako tratu txarrak. Garzonen protokoloak duen eraginkortasuna agerian utziz. Tatetik, behin eta berriz salatu izan dugu, inkomunikazioaren aplikazioa eta ez guk bakarrik. Nazio Batuen erakundeak eta giza eskubideen aldeko nazioarteko hainbat erakundek ere, inkomunikazioarekin bukatzeko gomendioak egin izan dizkio behin eta berriz Espainiar estatuari. Tatetik, inkomunikazioa eta tortura salatzeko dei egiten dugu. Inkomunikazioak torturak gertatzeko impunitate espazioa sortu egiten du eta honetaz baliatzen dira oso helburu zehatzarekin. Autoinkulpazioak lortzea. Autoinkulpazio hauek torturapean ateratakoak dira, beraz, hauek epaiketan bertan, froga moduan ez erabiltzea eskatzen dugu.